Horrela bai, eman naizea euskarari! Iruñeko haur-eskolak euskaraz eta auzo guztietan. Kontseiluak ere bat egiten du maiatzaren 16ko mobilizazioarekin. Nik ere bat eginen dut maiatzaren 16ko mobilizazioarekin. Eman naizea euskarari! Iruñeko haur-eskolak euskaraz nahi ditugu, batu 16ko mobilizaziora. Iruñeko haur-eskolak euskaraz nahi ditugulako, maiatzaren 16an manifestaziora. Iruñean ere haur-eskolak euskaraz nahi ditugulako, eman naizea euskarari! Iruñeko haur-eskolak euskaraz nahi ditugu, maiatzaren 16an ikusiko gara. Nik ere bat egiten dut maiatzaren 16ko mobilizazioarekin. Iruñerriko Aikako irakasleok bat Dugu, maiatzaren 16ko mobilizazioarekin. eman naizea euskarari. haur-eskolak euskaraz Iruñean. Euskaraz bizi nahi dugulako eta badagokigulako, maiatzaren 16an egunkideak ere han izango gara. Labek ere maiatzaren 16an egingo den manifestazioarekin bat egiten du. Zuk ere parte hartu! Ikamak ere bat egingo du maiatzak 16ko mobilizazioarekin. Iruñeko haur-eskolak euskaraz ere behar ditugu, batu maiatzaren 16ko mobilizaziora. Eman naizea euskarari, haur-eskolak euskaraz. Sortzen elkartea bertan egongo gara ere. Herritar eta haur guztiei euskaraz zabaldu nahi diogu. Maiatzaren 16an denok kalera. ELA sindikatuak bat egiten du euskalgintzarekin. Maiatzaren 16an Sarasaten 6tan. Beraz, Eman naizea euskarari! Iruñeko haur-eskolak euskaraz nahi ditugu. Euskaraz bizi nahi dugulako guk ere bat egiten dugu.